Lehenengo gonbidatu, aurretik familixako kide bat eukidamen hemen. Es que cuenta todo, esa niña cuenta todo. Eta, pues sí, ama. Armaixotik urte zinela, bertzutan, ez? Armario identitariotik, nola posible den, kanpotik etorri eta euskalduna izatia, eta nola gainditu barne gatazkak. Eirek kontatu zigun, tebetetzerako oparia, zuretzako izan zela Jordi Wilden Así es la puta vida liburua. Jo, ze pertsona famatu ezautu zuelan surrealisti? Penelope Cruz, tan Ferminek esan zian, bueno, zuerten bisetan, eta bota hor bertso batzuk. Nola, jendia gauza botatzen hasiko da, bertsolari bat ateratzen bada hor. Guk kanta bigule, kanta baten zatitxo txiki bat, Bai. eta aplikazio batek entzongo dau zatitxo hori, etengo dau alrebez. Sofoko batzu dazkat. Bueno. La Rosaliaren Lux albumaz, badaukazu? Eskema dana puskatzen ditu, eta eskema puskatzera ausartzen dan jende horrek beste jende askori meseda handia egiten dio. Jon Maia zutzako zer da euskalduna izatik? Oso desberdina dira Gabon, Gaba, Estremeño jatorriko famili batean, edo Euskal Bai. jatorriko famili batean. Oso desberdina. Benetan, sabes? Bai, benetan! Gaztean, benetan zabez. Ai, amaitzi, Bueno. zelako barri botaten dugu da, baina ontxe kamaratzin. Bueno, kaixo. Hola. Kaixo guztioi, zelan zaubez, politxok. Aitzi, zelan za? Ondo, divertigarria izaten da mikroatzeko zera hau, porque gaude hemen aplikazio bat erabiltzen zeinak egiten du bideo bat irreala, osea, jarri dio gure foto bat, eta errepente emalenetani musukatzen hasi gara bideoan. Osea, atago ontxargazki bat hemen olan, eta errepente daukuz bideo bi. Bat, gulietan, eta besti gu Baina burukan. soinu eta guzti, en plan... Ai, zenazka, malen! Ai, amaitzi. Bueno, a ver, liatuta gaude berez, Bai, baina... bale, baina, ostra, derrepente hemen bideri nolan. Ai, ama. Ez gara, azten horreztu dixun. Ai, Ai, ama. amaitzi, superrealista da, Hemen borrokatzen. Burrukan, behitxu, be. Bueno, ba hoixe. En fin, Ai, ama, hori, ai, ama, hainik zelako dauzkat gauzak apuntatuta kontatzeko hemen. Aitzien, ekixen iak hori gratis eitzen da benik, ni pentsana nolako gauzetako pagoan bidala. Nik dakidala ez naiz suskribatu inungo Ai, ama. lekutan, Ai, ama. baina hori. Ai, ama, bueno, En fin. beste atal bat... Beste atal bat, Malentxu. atal bat. Aste honetan zer daukazu kontatzeko? Aste honetan zer daukat kontatzeko, Nik badaukat kontatzeko. Zer, kontazu. Bai, aste honetan komentatu behar dut, igo genuen bere garaian, duela 80 urte, Beñate Uribe-Etxebarriaren reel bat. Bai. Jo, jendea, ze bada inastuna komentatzen, erderakadak, literal, en plan, En plan... venga tu, venga tu. Bai, sin más. astunak zarete. Sin Osea, más. astunak zarete. Zer zango zuepa, Kariz? Zer zango zuepa? Hasi bargara erantzuten? Hasi bargara erantzuten? Ja, baina eske, aitzi behitxu, hau meloioi askotan atagu mai gainera. Askotan atagu, Baina erderakaden duzu- asuntu askotan atagu. Orduan, Hori kontu bat da, eta hori guk kontu hemen bat da. esan dugu, Bai. ba, bueno, ari garela hori hobetzen saiatzen, eta Bai. kontuan daukagula. Beti daukeu kontutan. Oin, beste kontu bada, hau, entretenimenduzko podcasta dela, gero kaleko izkera hori be, batzutan goraipatzen da. Olakutan ulertu bigu, batzutan urtetan dela, igual esatin onoz literal, ez dakiz zer. Bueno, horrela hitz egiten badugu, horrela hitz egiten dugu. Urtetan da zer nahi batzutan, duzu? oso kontzientega programa badala hau, euskerazko eduki kalidadezku sortu nahi gule eta sortzo gule, baina, bueno, izango zupa. Bueno, ba, jarri dezala beste podcast bat. Baina Zakit, eske nik- artxipielagoa edo lakoren bat, ez? Baina eske beste lan behar osea, nik pertsona batek literal esatearen, igual aditz bat txarto esatearen, Eske, ba, igual zerk eramaten zaitu hori azpimarratu behar izatera. Osea, zebaz, nor sentitzen zara zu hori seinalatzeko eta iruzkin bat jartzeko. esaten bostezu, Zer? kriston ostixak emoten gabizela euskeriai segundotik segundora ulertu neike, eta hor errazoi mogon neukizu. Bai, noski. Baina, ez da pentsan kasu danik politxoi. Ez da pentsan? Bueno, edo bai, baina ez gaude hemen Aitzi, delitu bat ez egiten. ga euskeriai ostixak emoten. Ez, baina bueno, Literal erderakadak esatearen. bai, eta Bai. hori aitortzea ere, pues eske naturala aitortza da. du, Bai, Sin más. Bueno, besterik gabe. besterik gabe. Bai. Bueno, Bestela. bestelan behitxu, gaur hoxe esaten gabizela, euskeri ostixak emoti horiana. Bakizuen nok ez totzen emoten euskeri ostixak, edo igual bai.
Bersolarismu. Bai. Aurkeztu behar dugu ja gonbidatu? Ez, bueno, baina esata juna. Saso baten esate gendule, bertsolarisek ekarti ezinezku dala, ez gendule lortzen, baina hau ja laugarrena da, Ja, baina gaurkoa ez dator bertsolari kalidadean. Ez, baina, bueno, Jon Maia baino bertsolari xaurik, ez? Bai. Bada, ez? Bai, noski, baina, bueno, atalau ez da izango Jon Maia eta bertsolaritza. Ez da izango sobre el bersolarismo. Claro, hortaz jaitzen genuen Aizain Txaustirekin, Zoragarria bera, eta listo. Jon Maia da, interesatzen zaiguna, Así es la puta vida, Jordi Wild. Ai, amasilako ona. Hori gai hori atera barzaio. Nire kamiseta da Altsasuko marka batek egiten duena, supertxuli. Eta da, ziklisten... Nola da, maiotaren omenez egindako... superpolitxe da, pieza bat, bai. Eta dauzkate gauzak oso politak, beltzean, txurian, eta oso guai. Botakotze biztazo bat asko guzteate. Bai, basako dizut marka, batek interesa balu, pues... Nik hau kamisetoi bakizun noni pinneban. Ez que... Ni batzuan pentseot, gauzak momentu espezialetan ipinitzeko gauzak barriri ipintzen dizain eitzi, sortzen da olako vibra... Olako... barri bat. Eta, zer? Hau, altuna da, elordi Natalin ipinneban, eta hori ataloi, bueno, horrek atalorrek emoan, mamine emoan. Azken aldian pelotariak oso isilik daude, Bitxu, pelotarixei gauzat esango zuet. Beste bat? Bai. Ja, bale. Esango zuet. Osea, eske baiko edo aspek hasi behar dira patrozinatzen podcast hau. Ja, bueno, ezago aurten be jarraitzuko gule euri buruz bertan, keba ez. Zimaz, nahi guz ekarri batzuk, eta beti gaur idazten, baina, klaro. Ez ditugu ekarriko. Ez ditugu ekarriko, ez duzko ekaso itxen. Baina, bueno, realidai da idatzitzeule aurten be batzui, baina euren egutegi xok eta entrenamentuak eta gauzak, bueno, ni pentsat ez dala hori, ni pentsat sustaute dugu esela podcast onta etorteko. Ez dit batera eta geisha da hori, jazta, zemen gerataten di, tematxuk. Horiz badute nahi, pelotariak zestalariengatik ordezkatuko ditugu. Claro. Claro, Winter Series, nahi xagu. ETV kantxa. Bueno, total. Gabonak badatoz, gabonetako playlistek nila zina entzuten. Hau moztu, bale, oiane. Eske, zelo txabarkat. Bueno, total, gabonetako playlistek eta bueno, gabona daukena behitxu, gabonetako lehenengo gauzi guke guia etxin. Lagun eskutua, sosketatugu, alkarri zeintoka bako. Familia beti, lagun eskutua ditxogu, 24 gabaz. Ze divertigarria. Bai, bueno, aurrekontu bat ipintxogu, danoke diru kantia de barri, €1. Hostia. Bai, regalazu. Jode, Markinen diru da, Bueno, diru... Etxekuei, ba... Etxin diru da, Nire zira bela eta etxekuei dirutxu, erregalotxu itxeko. Bai. Kuriosoa da, ze, karo, etxin, amama sartzen da, bale. Amama tia, haitxe ama dani. Tiare bai, bale. 5 pertsona sartzega. Oso ondo. Así que, bueno, egin zuepe, idea hona da hori, Paso, erantzute. Ze, Kristina Zediño. Paso erantzuteaz. Gadetu nahi nizun, a ber, zeba ez dugun viaje bat egiten, tio. Egin bigu. Jarri fetxa malen. Nik esan otzuen, urtarrietik aurra, asteburu danak libre dukaz. Seguro ez, begiratu ondo agenda, ziur daukazula hor. Ez, baina amendik eta abendure, imposible. Geixenak, oixe geixenak, zoze duket. Durago kazoka pasada ya. Bihar da Durago Edo gaur. Ai, ama, klaro egia da. Atala Durago kazokara doa, klaro. Aitzi. Hostia, entzularen galdera. Nork bidali digu, bidali digu. Aiorak bidali digu. Probatxoa! Aiora mugikak bidali digu. Eskerrik asko Aiora, ze superentzulea da. Eskerrik asko ze beti jartze dituzu iruzkinak, eta, bueno, guri horrek asko pozen gaitu. Eta akordetaga lehioa etorri zinen gure klasera hitzaldi bat emota, Beti esan behar diozu hori? Beti bibider esatzet, Bigarrena ontxe. Osea, venga, guazen entzuta. Kaixo, Aiora naiz, entzule fin bat, eta galdera badaukat. Aukera izango bazenute hizkuntza bat jakiteko, ikasi gabe, hau da, gaur gauen oheratze zeate eta bihar goizen esnatutakon hizkuntza hori dakizue, magiaz, ze hizkuntza izango litzateke eta zergatik. Eta arau bezala jarriko dut ez dula balio inglesa esateak, ze bestela errexegia iruditzen zait. Hoxe. Ai, Aiora. Aiora. Zelako magi. Bai, oso ondo datorkio gonbidatuari galdera hau, egia esan. Bai. Eta ez dakit begiratu hori izan duzu, zeine galdera. Bai, bakite, izkuntzena. Zemekien, bale. Bakite, Ez que beden egiten dugu aktina, en plan... Karo, osea, guk hemen ez dugu bideorik ikusten. Ematen diogu paso bideo fiktizio bati. Baina hola nahi txogu.
Da gero lan gatzega. Da batzan gonbidatu gatzen da tipo ze David. Bueno, listo. Aitzi? Prez gaude beraz? Egiturarekin. Irraituko. Wikipediaren arabera gaurko gonbidatua Urretxun jaioa da, baina 6 urtetatik Zumaian bizitakoa da. Bersolarismoan gazte hasi zen Juanito Dorronsori esker, eta 4 aldiz heldu da Euskal Herriko txapelketa nagusiaren finalera. Bertsolaria, bezlaria, idazleak, gidoilaria, misteriotsua, askotan ere saritua. Sariak nola irabazi ikasteko eta beste behin bertsolari baten txapa aguantatzeko, gurera gonbidatu dugu Jon Maia! Vale, Eta esan bida, hau Wikipedia. zemagarren bertsolarixe, 3. edo 4. Jazakit. Gehiegi. 3. bertsolarixe esango nuke. Ez naizela lehenengua. Ez, baina Jon Maia zuri pelota egiteko zu bezalako inorrez. Vale? Lehenengo bertsolari mutile. Eta bebai izango gu, lehenengo gonbidatu aurretik familixako kide bat eukidamen hemen. Ja, Bai. Claro. hori ja ez da inerreza, Hori ja ez da inerza. Ez, bai. Nere alabagatik ez haute zaio eta bai gehiago, ez da? Ikusi nun, nola kontatzezun gure bizitza. Zu etxan horrela ikusten. Tarrapu zarrak eta gure Claro. kontu danak, eta... Ze bai, kontu bai, ban guri buruz, eirek etxaldu zanin. Podcast Ezaki, oro baten baina egozala. Nere amare, es que cuenta todo, esa niña cuenta todo. Eta, pues sí, ama, egia esan da nire olakoa, naiz bastante, bai, nahiko irekia naiz da kontatzekoa gauzak, eta uste behare olakoa dela. Oro har, Jon, esango nizuke gazteon ezaugarrietako bat ere hori badela, apur bat gaur egun esaten zaio ezakitakizun oversharing. Bai, gu Ez baba. Oversharing ditzen zaio horri, eta gazteok bagara asko konpartitzekoak ere bai, Nire esango nuke. esatezan libro abierto, pixkat. Libro abierto, Bai, bai. Bai, nik uste sare sozialekin dare asko gertatzen dala, ez da? Zure lehiua dakazu, Bai. zure gauzak esateko, guk lehen ez genukan hori. Ez bazan bertxotan edo, ez da? Karo, hori Guk esan ez behar genuen. nizun. Ez que bertxotan, Bertxotan. ez baduzu zurea kontatzen, Karo. Ez? Bai, bertxotan asko egiten dezu hori. Baina, karo, bertsolariak gutxi izan gera. Baina orain denek daukate aukera bere zerbait esateko edo gizarteratzeko, ez da? Karo, zezuk gaina esasen duen, armaixotik urte zinela, bertzutan, ez? Bai, armario identitariotik esango duke. Euskal Herriko txapelketa nagusiko nire lehenengo finalian. Ailegatu nintzanean Donostin belodromoan izan zen. 25 urten euskan. Eta horre esan nun, nire abuela eta abuelo, estremeñoat, zamoranoa, gaita Bertso hemen eta ama, daukagu. eta bai, bertso famatu hori. Jende asko esango, berriz ere hor da oion bere etiko txapakin. Ez, baina- ez da txapa, Ez. guri interesatzen zaigu, Bai. karo. Bai. Bai, Eta ordura arte asko disimulatu egiten nun, asko tapatu egiten nun, edo igual saiestu egiten nun bai, esatia nire familia Espainiatik etorri azala, nire abizenak ere ez nitun esaten, nire gurasoen izenak, gurasoen herrien izenak, Hau puntu hortara, Bai, etzan dramatikoa, etzan dramatikoa, baina bazan zerbait ez nekila nola kudeatu. Enekin identidadea nola kudeatu ze. Hain euskalduna sentitzen nintzen, Ja. Eta sentidu zeinke, Bai. Eta basa. baina ez nekin nola eraman beste hori guztia, ezta? Claro. Gauzak oso txuri edo beltz ziran, Ja. girua ere ala zan, eta nei ez zitzaien asko gustatzen hori. Naiztan nire abuela asko maiten nun, Bai, noski. nire gurasoak ere bai, Claro. ezta? Baina bakizu gero ez dezu desberdina izan nahi, ni oso giro euskaldunean hazitako umea naiz, baita nire gurasoei esker gainera, paradogikoki, ezta? Eta orduan, horrekin ere barne gatazkak euki ditut, eta, gaur egun horiek, egun hartan armariotik atean nintzen, esan dugun bezala, eta geroztik, Euskal Herri osotik ibiltzen naiz, gure familiaren historia kontatzen, eta nola posible den, kanpotik etorri eta euskalduna izatia, eta nola gainditu barne gatazkak, eta lotxak, eta konplejuak, edo identitateari buruzko hainbat gauza, ezta? Bigarren mailako euskaldun sentitzea, edo pedigririk edo euskolabelik ez eukitzea, eta gauza horiek, ezta? Beitu, nik uste guk sekula hartu nahi genuen gai hau sustraiena eta uste dugu zuzarela, izan genezakeen onena, gonbidatu honena ontaz egiteko. Egia da, gai ontaz eta sustraiak eta bigarren partean hartuko Bigarren ditugula. partean hartuko Zen lehenengo,
Kontutxo bat Ezin dugu jarraitu, ontaz hitz egin gabe, bale? Ze hau horrela da. Eta hau izango da, gaurko atalan titularra. Horrelakoa da bizitza. Horrelakoa da bizitza, deituko da talau. Zeba, testu ingurua da, hemen zure alaba egon zen, Eire Salegi eta Eire Maia zure alaba. Eiresa eta Eirema. Hori Eiresa, da, Eirema, hori da. taldea hitz egiten, eta oso ondo, eta Eirek kontatu zigun urtebetetzerako oparia, zuretzako izan zela Jordi Wilden Así es la puta vida liburua. Hori beste alaba Mariak. Mariak, oparitu zidan. hori, Mariak. Bai. Vale, Baina eta- Mariak ez zuen ezautzen. Karo, bai, Personaje hori. hori Claro, kontatu baina eske zigun. guri helduakun testu inguru izan John Maia Claro. anitxe bere estanterixan zeukela, Así es la puta vida, Jordi Wildenak Titularra, ukain beste kritika gendune. Karo. Claro. Orduan guk Ikusten, esan ze genuen. pasatzean, Así es la etxeko puta trapuzarrak atatzen denean, gero edo zer gauza gertatzen da. Jon Maia, Jordi Wild, ez, berak etzekin zintzan, eta atentzio mantzio, no, arreta piztu zion, ez dakit izen buruagatik edo, eta hori oparitu zian, beste alabak. Eta irakurri zendun hori da galdera principala. Ez dugu irakurri. Bueno, a ver, ibili naiz begira ibili nintzan. Eta, zer Baina, dio? bueno, hori baino liburu interesanteagoa badazkat, irakurtzeko ez ditudanak irakurri oraindik eta ez da demora galtzeko. Gainera, eske, Está arritu bueno. egiten dit, ze alaba, osea, aita bertsolaria izan da. Así es la puta vida. De repente, Jordi Wilden, así es la puta... Eske, iruditzen zait, bueno, zoragarria. Bueno, eske, karo, zuk Ba, irakurtozu bai. hori izenburui desatozu. Ba, bizitzei buruz zeingo dau, berba? Liburu honek, ez? Bestakit, ba? Bai, eta gero, pues, beitu, gaur egun, bertsolari baten eskutara denetarik aiaulaike, eta gu eren mugitu gaitezke, Ja. jende jakingo balitu, gure harremanak eta nundik ibiltzen geran, o zein ezagutzera ailegatu geran, edo Bai. ze egoeratara, pentsa ezin litzateke bertsolari baten perfilian, gaur egun ni ibili naizen zenbait leku persona, eta bar, adibidez, ez da? Eta, bueno, orako liburuak ega ailegatzen dira. Jo, ze pertsona famatu ezautu zuelan esango zeunkena surrealisti? Bueno, surrealista maila askotan desente esango nuke. Desente. Ez dakit. Adibidez, izenen bat. Adibidez, bota. Penélope Cruz, Bai ala, edo, ez dakit. Penélope Cruz. ze kontestutan Ez dakit, ezagutzen duzu zuke Bueno. Persolarismotik Penélope Bueno, Cruz. ez, Madrilen, diskoteka batian, Vale. Vale. Mastodonte ezagutzen duzue, Ez. Zierretxe handia, Bai. aktorea, Vale. bueno, nahiko laguna gera Zierreta eta ni, eta bere lehenengo kontzertora gonbidatu nindun, Vale. eta hori izan zen Teatro Barcelon, eta gero festa bat egon zan, eta hola, pues, dan holako jendia zegoen. Hortxe. Bai, denetari zegoen. Berak Gogoratzen naiz batxekin komunian, Bai ala. bera euskeraz, Oi ama. euskeraz, baina jakin gabe ezatezun, memoriz ikasitako hitzak zeuzkan. Ze ona. Olako gauza, ez dakit, zeuren Barbara Leni, zeon Hector Alterio, bueno, hoiekin gerora ere konziditu de gehiagotan, Azierren bidez, edo Paco León, edo hauekin. Edo. Zuk uste ama. Penelopek esango zuela, hostia, Jon Maia. Zuk, berataz esan zenuen moduan. Guain ere, ate behar da mendi titular bat, ez dena errealitatearen isla. Ez, lasai egon. Igual Jordi Penélopek. Penélope Cruz. Jarriko dugu titularrean, Jon Maiak Jordi Ez. Wild Eta entzuten du. Penélope Cruz A ver, dia konexio surrealistak, Bai. ez da, azkenian, baina, bueno, unazu galderen laguna naize bai, berekin jun nintzen kontzertora, orduan bera egotezan denekin jende asko zegoen, eta gerora, pues, bueno, harreman horien bidez ailegatzea, olako festa, olako Bai, claro. espazio, olako mobidetara. Gauza kurioso hauak ere eduki ditut, beitu neri Zumaian esaten diate Maieski. Maieski. Bai, Vale. ez izena. Bai. Maia Maieski. Eta Maieski izan futbolista bat, polakoa. Vale. 82. urteko mundialetan jokatu zuen. Vale. Poloniako selezia oso ona zen. Eta hortik jarri zidaten Maieski. Orduan, Maieski, Maiez, Mai, hola esaten diate Zumaian. Bai. O lagunek eta. Vale. Eta egun batian ikusi nun Bilbon Atletikek antolatzezun dokumental festival bat, futbolari buruz. Eta Poloniako selezioari buruzko dokumental bat. Orain dela 5 urte edo. Bai. Eta han nun ikusten deten Stefan Maieski zetorrela dokumentala orkestera. Baizera! Baizera! Eta zeinek esango zidan nei,
umetatik neri Maieski esaten diatela herrian, Maieski bera ezagutuko nunik. Maieski ezagutu Futbolista zenuen, polakua. Fuerte! Berekin jo nintzan palkora samamesera, eta argazki pilo bat ingenitun, eta, bueno, esan eske, zure izena daramat umetatik. Jon, eske, Berak ere hau, flipatu itezun. Claro! hau gaixe gainera atain geu. Osa, Maieski guztau be, baina nik ulertzen ez dutena da, Surrealista. futbolan fanatismo, baina gainera atletixana. Gure asko gustatzen zaigu futbola, Male? Ja, guri pilo bat, baina, a ber, Jon, zumaikusa. Benetan, Osea, atletiku ze gaitxiza. Ez teuke berez logikaik, ez? Osea, Bueno, haizu. A ber. futbolak ez dauka logika handirik, nahiko irrazionala da, eta esango nuke emozionala ere bai, ez da? Razionala izatetik juzgatzen badezu, futbola gauza txarrasko dauzka. Eta badakit futbolak ere prensa txarra daukala, kultur munduan eta ere bai, ez da? Ematen du kontrajarria, nola izan zaitezke, hain mundu bastakit, askotan basikoa, askotan violentoa ere bai, ez da? Baina debaldeko violentzi bat ikusten Bai. dezuna, edo hain matxiruloa, ez da? bai. Zatezu, ostra. Baina, bueno, irrazionala da, eta neri gustatzen zait, atletik gustatzen zait, umetatik, ez dakit, argazkia dauzkat 4 urtekin atletikeko kamiseta jantzita, eta 4 urteko kamiseta horretan firmatu dit gero Iribarrek, eta Iribarren lagun handia naizela esango nuke. Vale, Eta bizitza juten da olako historiak egiten, ezta? Askotan ezagutu behar dituzu zure aurrekoak, eta ulertu, zure burua ulertzeko ere bai. Hori eguneko egun, Eta lehen esan dugun hortan, hasieran hitz egin dugun hortan, identidade asunto hori eta armariotik ateratzearen nire momentu hori, eta ni hasi nintzen nire burua onartzen eta ulertzen nire aurrekoen historia ezagutzen eta ulertzen hasi nintzen nian. Orduan konturatu nintzen, ni ez nintzala konplejatu behar, nire abizenengatik o nire familiaren jatorriagatik, alderantziz, arro egon behar nula, eta beraiei zor niela Euskal Herriko bertsolari txapelketako finalean, euskararen templo hortan, kantatu alizatea, eta beraiek hartutako erabakiei esker, beraiek izandako kontzientziari esker, nintzala ni euskalduna. Claro. Eta ondorioz bertsolari. Ezta? Orduan, haien historia jakin nunean, hasi nintzen niri ulertzen. Claro, ze interesantea. Nik uste dut hori gauza askotan aplikatu leikela hori, gure burua ezagutzen juteko. Erantzun danak ez dira horratzean egongo, baina batzuk egon leizke. Jo, nitzako, olako kontauteko historia batek meritxo itzela duke, baina eske gainera, aztena, pentsan da zure kasun bertsolaritzeaz gain, zenbat euskal kanta idatzizuz. Hori. Osea, pillo bat idatzizuz, eta Euskal Herrixen himnuk dizen kanta gainera. Eta niri harritzen didana da, meriturik kendu gabe, baina oso gaztetatik, 18 urtetatik ja, behintzat bat Negu zeuden. gorriak enkantak no hasi zinen, 18 18ekin bai. Baina harina hasi zinen kantak idazten. Ni bertsolaria nintzen, bertsolari gazte bat. Orduan bertsolariok ere ezken neukan hainbeste prestigio ere, ez egon telebistako programa hitzetik hortzera eta ezer. Gazte batek etzun bertsolari izan nahi, normalian nahiko frikia zan. Baina bertso eskoletatik hasi ginen, nire moduko jendean, nire perfila, nik ja Euskal Telebistako marrazki bizidunak ikusten ditun, Dotako, Narale, ezak zer, komikiak irakurtzen ditun, Euskal Roka entzuten nun, kultura hori neukan nire baitan institutuan, grebak, ezak zer. Orduan, perfil hortako jendea ere hasi ginen bertso eskolei esker bertsotara iristen. Ez jain transmisio tradizionaletik, baizik. Edozin sortzaile bere disiplina aukeratzen duenean bezala. Idazleo. Zuk etxin erdera zeitxo zen duen? Etxian aita tamakin bai. Bale. Orduan nila Gasteizen estudiatzen nahi nintzen, eta horra zin nintzen. Kontua izan zen, Elgoibarko gaztetxian deitu zidaten bertsotako. Eta hori oso rarua zen. Gaztetxe batek bertsolari bati deitzea. Bai, zeba. Raru da hori, bai. Bi mundu antagoniko zian. Bai, Erabat. Bi publiko erabat ezberdin. Gaur egun batera garri. gezurra dirudi, ez da? Yeah. Ordun hola zan. Gaztetxiak ez ziren bertso lekuak. Eta nere antzeko jendiak etzun bertsorik entzuten. Inoiz ez. Esaten de gehiena, beti ongo dia salbuespena, noski. Eta jo nintzen, eta ez nekin ez da zein esan gaztetxe batian kantatzeko nerekin.
Ez zenuen Ze bertsolari ezagutzen. esango diot kantatzeko gaztetxe batian, ez dut inor ezagutzen. Oraindin erantzekuak ere ez ziren hasi. Una Iturriaga, Maialen Lujanbio, Igor Elortza, ezak zer, horiek ez ziren hasi. Wow. Eta nik kantatzen nun Laskau Txiki, Amoriza, Lopategi, gero ja Egaña, Sarasua, horiek ere hor zeuden, baina ez ziren gure kultura ere. Ez ziren roka, ez ziren gaztetxeak, ez ziren. Vale. Orduan, jo nintzen Elgoibarrea, eta gero kontzertu bat zeon. Eta, esan, hemen, igual, rap bat kantatuko dut. Hostia. Ez dakit, rap bat, tipo txirrimirri txiribitone. Rapea Hola, bezala, vale. ez da, hola. Basiko. Eta basiko. Bertsoaren metrikan, eta bota nun, eta jende pilo bat zeon. Eta bukatu zanean, handun etorri zitzaidan Fermin Muguruza. Eta, flipatu den bertsolari bat, horrela kantatzen, ezagizer egun batian egongo gera, eta handik hilabeteetara, ez dakit oso ondo noiz, esan zian Jon, nahiko nuke zurekin kontatu, bigarren diskorako, Hostia. negu gorriak egetzeukan, oraindik etzun jo Euskal Herrian kontzertu handirik eta zer, lehenengo diskoakin etzan ibili. Eta, hola xejun nintzen, Ferminen etxera, 3 egun edo, han pasan nitun. Claro, eta zuretzako Nik ez Fermin neukan izango kotxerik zen, eta kortaturen kantantia, Claro. bueno, kuadrillara jute zehala, eta zedu, eskeitorri zei Fermin Muguruza kortatu, Ze fuertea. eta hau esan dit, eta ni Buah. flipatzen, zen ni kortatu dana entzuten nuen, Claro. noski, eta orduan berak gaia jartze zizkidan, gai jartzaioa bezala, gogoratze bere etxeko sukaldian, gogoratzen ditut aizkorak jarrita, ezakit Etxeko zer. sukaldean, Ez dakit nun zeuzkan Jesus. aizkorak, baina, hortik. Aizkora. Ez da oleku txarrik aizkorak. Ja, jartzeko, ja, ja. baina ez dakit nun zeuden, baina gogoratzen ditut. Eta berak esatzen, nahi de kantu hau ontarako eta ontarako eta ni azten nintzen da 8 txikian. Gora herria 8 txikiko bi Vale. bertso dira. Ai, ama. Eta gero, ez dakit zer hau nahi dut, histori bat, ez dakit zer, lehenbiziko bala, eta baserrian, Boa, Histori ze bat. fuertea. Ostras. Gero ez dakit zer da, hola, egin ditu nire lehenengo kantak. Eta ama Eta horre zabaldu zizkidan ateak, gero inditudan guztiak, naula hain ezagunak egintzian, hain potentiak, gero hasi nintzen beraiekin kantatzen, kontzertotan. Horatzen den Mano Negrarekin, Manu Txau, eta hauek ziranian la hostia, ez da? Zian kontzerto batu impresionantiak, Mano Negrakin eta Venezia diskotekan ondarrun. Venezia diskoteka ondarrun. Bai. 2 egun Oso, seguido, Maria. okerrez banao, increíble. Eta La Casillan, orduan ez zegoen festivalik hemen, ez zegoen kontzerto handirik euskal. Ez zegoen Eta mitoaroari. La Casilla zan, mitoarik ez. ez zegoen horako Ez zer. zegoen. Eta negu horriak La Casillan entzun kontzerto historikoa, bere lehenengo kontzerto handia, negu horriakena Euskal Herrian, herri guztitatik autobusak, eta... Wow. Eta Ferminak esan zian, bueno, zu erten bisetan, eta bota hor bertso batzuk. Baina nola, jendia gauza botatzen hasiko da, bertsolari bat ateratzen bada hor, jendia ez du bertsorik entzun nahi. Jende honek ez du inoiz bertsorik entzun, kontzerto hauetan dauden euskal gaztiak. No, izan karo modu bat. Eta txistuka hasiko zaizkit, eta ez zuerten, eta atera nintzen, da, zin nintzen kantatzen da, pabelloi guztia, ez dakiz, 7.000 o 8.000, o dana metxeruak piztutan. Ui, ama! Hori ere desagertu da, metxeruak. Ja, tio, zeba ezin da erre, ja. Eta metxerua piztu da, karo, ez egiten nola entzun bertso bat. Dana metxerua piztuta, eta bigarrengo bertsoan dana ritmoa segitzen. Eta ni eske laino batian neon. Ze ona. Eta ni ez nintzen gogoratzen, baina Ferminek esan zidan, desagertu nintzala kontzertua bukatuta. Nun dago ion da. 3 egunetan ez zula, nitaz ezer jakin izan. Da zer gaitxik hori, Ez jo? niz Ez gogoratzen. zara akordatzen. Igual larre Trauma. izan impacto Bai, hori, nik uste ezutzako. junin nintzala, bai, eta Ostras. niretzat izan zen, amets bat, eta bueno, beti egongo naiz eskertuta Fermin, eta beti posible deten guztitan, ze uste dut eskerronekoa izatea oso importantea dela. Bizitzan, eman zidan aukeraz, pentsa, 18 urteko gaztetxo bat, ez nintzen bertsolari onena ere, eta nola jarrizun konfiantza nigan, holako disko importante baterako, eta nola egintzun apustua 18 urteko mutiko batekin. Ez que fuertea da, Oso fuertea. Eta hor gelditu diran kanta dira, oraindik Gora Herria, lehenbiziko bala, gurea de garaipena, hoie denak, eta joder,
pues, horrek zabalu zidan atea musikaren mundura. Ze ordutik hainbeste euskal taldekin elkarlanak egin ditut, eta ja musikaren munduaren parte sentitu naiz letrista bat izanik. Naiz eta gero atera ditudan, ja 7 disko egin ditut, Bai. tonto. Nere proiektu personalekin, baina batez ere letrista izanik. Dala gauza bat, nahiko berezia, ez da, sentsazio polita dia, segu, aberastu ez gaino izango. Baina maitatua sentitzen bazea, pues horrek ez dauka presiorik. Zelako politxa. Goaze kolaboratzailearen tartera? Bai, Venga, goazen. Arrosali. Gastroenteritiza baino kerragoa den robot. Vale, bueno, buelta jon eta daukeguin Arrosalin tarti. Arrosali da gure kolaboratzaile bat. Robota da. Robota. Izen polita daka. Aitziko tio, daukezu kontetako? Bai, duela gutxi enteratu nintzela, Susi Karamelo, bakizur orden, Susi Bai, Karamelo. Bistaz fijo. Bai, a ber, uste Bakizu bai fijo. ez. Humore egila da berez, ez? Bai. Dagoela, goazeneko, gure goazen, garai Bai. hartako goazeneko, beñatekin. Pareja dira. Indigo, Susi, Karamelo eta beñat. Bai, zera. Beñat polita da. Garmendia? Beñat Garmen, Bai, aktore nagusia, bai. gure Bai. garaiko goazenen. Sin más, geratu nintzen impactatuta. Guau. Susi Karamelo eta beñat. Eta Guau. listo. Vale. Eta uste dut hau esan da, bai publikoa da. Bai, hori, bai. vale, bueno, eta espada geuken gogu, aurten ezagun nahi gule prentsa arroxa. Hori da. Venga. Guazen arrosalik jonentzako duken audizio entzuta. Txoini. Eta, pentso jolas bat daukela gaurko. Vale, a ver. Ez da, bai? Kaixo, kaixitito Jon Mayitita ederratza personaji fly. Zer modu zaude? Ongi etorri munduko podcast arrakastatxuenera. Eta ongi etorri Arrosaliren erreinu kristalina. 3. bertsolaria zarar estudio hau zapaltzen. Nahiko egin dugun eskak, ez da gutxi. Gaurkoan Mayitito oso pozikenago zudemen zaudelako. Eta egingo dugun jolasa oso divertigarria delako baita ere. Ia, ondo atenditu, abesti bat kantatu beharko duzue. Eta aplikazio batek zuek kantatutako esaldia alderantziz erreproduzituko du. Zuek alderantziz entzundako hori abestu beharko duzue, eta aplikazioak zuek abestuz alderantziz errepikatutakoari buelta emango dio hasierako esaldira bueltatuz. Beatu, ez da jondona zen esplikaten bale, baina azeritxo hauek azalduko dizute hobeto. Jolzito Mayitito, eres el mejorcito bonitito ederraza personari. Ole ole iu gau parelordi. Aupa, altuna eta bupa jordi guai. Keba azkena bromire matxi. Agur, behetu zeleik duzen dantzitsi lelelele leandrito xixo no tengo amortxona da soy señorute upapaute. Bueno, a ver, A ver, Jon Mayitito, bonitito, nik hemen ulertu botena da, guk kantau bigule, kanta baten zatitxo txiki bat, Bai, eta aplikazio batek entzongo dau zatitxo hori, eta ingo dau alrebez Vale. erreproduzidu. Orduan guk, erreprodukzio hori errepikatu bikogu, aldrebez. alrebez, Tipo sataniko, ez da? hori hori da, da, gero, eta ia lortzogun buelti moti barriro. hori da, gero aplikazioak buelta emango dio, Eta derrondo indegun. hori da, orduan. Vale. Atzo probatu nuen lagun batekin, bale? Eta konturatu nintzen, nik gaurko, prestatuta genituen esaldiak edo kantak direla oso zailak. Gatxak, Orduan ezta? moztuko ditugu. Bueno, dena delakoa. Aitzi, hasi zu, Mikel Zeba. Marquezen zure begiek, bueno, zu zailako joko hontan esperti aitzi. Ni ez naiz esperti, Bueno, nik TikToken sekula- agertu Guk zait. ikusiko duzu nola egiten dezun. Jonek eta nik sekulo ez du. Baina Hori da. nik ez dut egin hau. Zuga atzo egin zen, ja. Bai, Ez que nik ez nuen egin zuen nire lagunak. Baina bueno. ikusi zen. bai, A ber, ba. Igual du, Ben. zu hasiko zen. Vale. Venga, ni hasiko naiz. Ados. Vale, hemen da aplikazioa. Ez que hau TikToken eta ez aizu agertu, Jon. Nik TikToken ez nago. Ai! Orain ez. Vale. Zarregia Ez naiz. dakiz emat ordu galtzen din TikToken. Ez, TikToken, Ordu larri Instagramen. galtzen din. Instagram bai, nahiko. hor bai. Venga, egingo dut. Zure begiek mintzen naute. Vale, orduan, aldrebes horrela da. Aha. Netuan ez ni geire beruz. Oina hau ikesteko zordu A bete ber. izu. Pues ez aita intzaia iruditzen, A ber, berriro. Netuan ez ni geire beruz. Joder, Vale. tío. Vale. Orain. Meituan ez min. Hey, Berriro barkatu, Beregu. Metuan ez min.
tuan ez nin, geigua beruz. A ber, bakit oso ridikul. Zuk egin behar duzu berdina, osea. Oso nervioso, ahora, ya. A ber, nela uste duzu geratuko dela? Txarto. Zure gauek Joder. nintzen hauten. Vale, balora bengogu. Aitzinek, zenote piniko zeu. 7-8, Nahiko ondo da. Lehenengo esalixe Sí, pizka ere, faiu, bai. venga, ba. 7 terdi. Ondo entzun da oiane. Vale. Venga, urrengoa Jon. Venga, zu. Den baien hobeto. Jarriko diogu... Dakiten bat, claro. Azkena. Nere herriko Hori da. neskatxa maite. Hori klasikoenetan, klasikoena. Hori, Zuk idatzi duzu ere bai? ez, Vale. hori ez da piropo bat. A ber, nik idatzi dieten hori. Igual dazka, ni baino urte gehiago, Bai, aquí, bueno, hombre, bueno. claro, proba izan Bueno, da. a ver. Es que... Vale, venga, grabatuko dugu. Zerbait dituzu Vale, inbeste bat. nire herriko hau. Nire herriko neskatxan baite. Bai. Hoxe bakarri nahikoa da. Bai, venga, ba, a ver. Nere herriko neskatxa maite. Jarraitu behar Upa. zenuen, Ez, Oin preparau, A Venga, ala ere, Jesus, hemen ez da baloratuko ahotsa, Honek ematen du Hau ez da bote. Gora operación etorri triunfo. naiz, gora etorri Ez, naiz. oso ondo. Superondo. Claro, alduenak egiten Claro, zala. alduenak. Nahi Vale, gabe ateratzen zait. claro. Venga, aldrebes horrela da. Vale. Sofoko batzu dazkat, izer ditan da dana. Qué pobre. Está pagaute, hau, Está pagaute. A ver, ez da gure entzun. Gaur galduko duzu auzolotxa. Zer ditan hau. Ez da holako batean sekula ikusi. Ez diot agantzi hori jarri, osea, berriz entzun behar dut. Nahi duzun beste. Ez, askotan ere ez den nahi baina. A ber, nahi baduzuen botago bat egingo dugu. A ver, venga. Et giamarratzen ogirreren. Superondo berez? Hau berez ondo urte militzake. Rosalia sentitu, latinez. Ze ona. Arroxali. Arroxali, venga, a ber, Hori ez da? Bueno. Baina ondo. Erratet, Benito Lertxundi moskortuta. Ze A ver, ona. ipini haitzi. Benito Lertxundi moskortute. Bueno, ondo dago. Ondo. Zazpi bat. Bueno, Ondo. Bai, A ver. igual haitzi baino faito gehiago bitxu, superatu, baina ondo. momentua. Jode, taini. Kendu txaketa nahi. Egitan. Bitxu joan maia gauza Nere asko itxure, alderdi baina satanikoa garatu gabe dakat. Ai, ama. Vale, daniko Te izekatu. toka, karo. Azkena, Zekanta. egia, igual. Hori ez da erretza, Baina hau bakarrik, tia, egia Donostiko auzo bat da. Vale. Ah. Baina bakarrik hori zati xoi. A ber. Egia Donostiko auzo bat da. A ver. Orain arteko errexen. Wow. Adaboso hitxona haide. Saiatu ondo egiten. Ez, hemen. Adababoso hitxona handaide. Gaizki, txabal. Baina, osea, ze gaizki.
Nik ez dut zer esango, Eitxo, eitxo, neuke jo txartuen aldiaz, bardindozku, baina ez Vale. goiz errepikatza. Nahi duzu beste bat egin? Ez. Ondo Pintxo, da, pintxo hola. gure txakurra data? Ondo dago. Venga, pintxo azprobokot. A ver, venga, ba, Venga. Pintxo, gure txakurra data. Vale. A ver, hau Beitu, latinez bosni da pintxo. Ze ona! Satanikos pintxo da bosni. proposatzut, hau iruro bata kanteti. Ikesi hauz, landan A iruro ver. bata. Tadarruka, zenuz Bosni, Bosni. Ze gaizki, dio. Gaizki, oso. Beitu, Ba, emon dau txinoko herria bat, pintxo kantetan. gure berjain. Gure bergain. Ai ama, bueno. Zein Bueno. itzi la Rosaliaren Lux albumaz, badaukazu? Bai, Eta zein txoiten da egon. Asko segitzen dut. Rosalia? Egia esana, beitu, alabekin hori gertatzen zaita adibidez, beraien bidez deskurritzen ditut, asko, ez da? Kasu hontan gainera, eirek entzutezun, Malkerer baino lehenago, eta Los Angelesetik, eta ja esan zidan, beitu aita neska hau, eta ez nun ezagutzen. Eta asko jarraitzen dut. Ikusi ditut bere entrevista guztiak, Bai, New York Timesekin egin duen primizia hori, Ostras. Mexikon egin duen are bai. Bai, dana Oso guai da. asko interesatzen zait, ez bera orokorrian, gauza interesanteak egiten ditun jendia, beraien prozeso kreatiboa eta ezagutzea, baita beraien nortasuna ere eta nola sortzen da nortik gero obra bat, asko interesatzen zait hori. Kasik askotan obra bera baino gehiago. Ja. Prozesua. Eta, bai, ezagutzea, entzun berak esaten ditun gauzak, urtebete pasadula hizkuntzak ikasten, letrak idazten, gauza asko, ez da? Eta fijatzen naiz gauza horietan. Eta bai, hombre, egia da, emakume horrek gaitasun berezi bat daukala. Dudaipe barik. Eta gero nortasun handi bat, hausteko, orain arte famara eta arrakasta totalera eramandun guztiarekin hautsi, eta beste zerbait egiteko, pentsa, single hori atera behar da, Eguneko bai. Ez zindala entzun diskoteketan, kasi, edo irrati formuletan. Ez hori, ez albumeko beste kanta. Baina, entzun ingo da, Entzun ingo da. Baten jarri barko dute. Eta nahi esan, bueno, oso asko interesatzen zait bai. Eta Rosalia, Arroxali, asko interesatzen zait. Segitzen dut, bai, gertuti segitzen ditut. Jende gehiago ere segitzen dut horrela, baina orain bera segitzen dut. Eta gauza interesantik ez da behitxu beti, Bai. Da, hain jatorrare, bai, nik uste, jendearekin konektatzen du asko oso naturala eta simpatika delakore, bai. Beti zain dau, beti ditzo, eta tenzinei elkarrezketa pilo baten ikustot, berak beti aldarrikatzen da bela, bueno, zain da bela, danok gauzela etengabeko aldaketa baten. Eta jentipentsan da bela, ez dakin horrez dakizelaku da, edo, baina berak esan da bela, baina eske aldaketa konstante baten biziga. Eta orduan, ez da balixo, oindala ez dakitzen bat temporako ezaugarri bat niaz lotzik, ze ikesten noie aldatzen noie eta momenturona, tipo biribil hortan sartute. Eta ikusten da beran gauzetan, beran biherretan, beran edukidanetan, eske, inoke leuke imagineuko hori zengo litzaken ikatzenengo singela da, behitxu. Bai, eta eskema dana puskatzen ditu, eta eskema puskatzera ausartzen dan jende horrek beste jende askori meseda handia egiten dio. Ze, esatezu, behitu, posible da, ez da? Bide konbentzionaletatik ateratzea, eta gauza gondo egitea, arrakasta ukitzea, jende asko bildurrengatik ez ditu egiten gauza asko, eta autozensura ere oso handia da mundu artistikoan, eta bildurrak frakasoari, eta esponituta zauden momentutik, jendea juzgatuko zaitula, eta nivel horietan ja, masiboki, ez da? Jende asko seguruti jotzen du, eta hauek, erakusten dizute persona hauek, posible dala gauzak desberdin egitea, ausartzeak merezi dula, eta gauza horiek, ez da? Inspiradorea dira. Bai, total. Jendearen zan nik uste persona hauek, eta kasu honetan Rosalia, dudari gabe.
Eta, Genixu. bueno, Maite gainera dugu, dauzka Rosalie. doai naturalak, ez da. Es que increíble da. Bai. Ba, kristona da. Berak, Bueno, a Rosaliren tarte itxiko dugu, Itxiko. Hori da, eta ai que guai Rosaliaz a Rosali. Zer diogu? Zer diozu? Elkarrizketian bigarren partin gau, Jan, Bai. Vale, orduan, bigarren parte ontako berez... Gai konkretuago bat. Tarte hau daukeu preparaute lehen hasi garela berbetan sustraixei buruz. Badakiguleko askotan egozarela berbetan, zer dan etorkinen seme alaba izetiei buruz Euskal Herrixen, zer suposatzen daben horrek. Niri beti deitxu izesteaten zinoi, askotan euskaldunok esatuguleko, ze keitxe gaitxo euskaldun edo ze ezaugarri eukibidi pertsona bat euskaldune izeteko, da beti gauza diferentik entzuen dile, baina askotan entzuen da, bai, sortzi abizenen mitu, Bai. euskera zeitxi, ez dakit zer jakitxi, dinot, Jon Maia zutzako zer da euskaldune izeti? Bueno, a ber, zuk esan dezun bezala denetarik esaten da. Guain dela egun urte, odola, garbia, euskal inorrekin ez naztea, sortzia bizen euskaldun eukitzea, hori baloratze zan, ez da asko, arraza, baina hori, bueno, nazionalismo guztitan gertau da ez bakarrik hemen. Baina euskalduna da euskara duena, hitzak esaten duen bezala, eta euskal herritarra da, hemen bizi dana, eta besterik gabe, ez da. Eta gero nik gehituko nioke beste baldintza baita ere, eta da, izan nahi duena. Euskalduna da hemen bizi dana, eta euskal herritarra izan nahi duena. Edo sentitzen dana. Askok ez dute izan nahi. Ja. Ezta? Hemen bizi dira, baina igual ez dute izan nahi, edo. Baina sentitzen dana, izan nahi duena, hori ere baldintza importante bada. Eta pertenentzia sentimentu minimo bat eukitzea, jende askok ez daukana zoritxarrez, importantea da nire ustez ere bai. Hizkuntza, hizkuntzari gabe etzera euskaldun. Izan zaitezke euskal herritar, baina euskaldun ez. Baina, izan nahi izatea nik uste oso komponente garrantzitsua dela. Ze zu bizi zaitezke Espainian, baina Espainian bizi zehalako etzea espainola igual. Ez badezu izan nahi, ezta? Claro. Beti esatena, ¿qué pone en tu carnet? Esaten digut betiko euskaldunei, ez da? Euskal Bai, herritarrei. Bueno, sí, pero lo que ponga ahí no es lo que yo siento, Claro, ¿no? Orduan claro. sentitzen desun oso importantia da, oso determinantia da. Gu kanpoan biziko baginare euskaldun sentituko ginean, igual. Euskal herritar, naiz ta Alemanian bizi, o Madrilen. Izaliteke, bai. Askotan euskeriaz izetena, venga, derrigortu, hemen euskeraz ditzen da berbat, ez da besteik eta listo. Baina, pentseot, ez dakit dan igual hori modu hoi, edo beste erabat algaren alegindu geinken lortzen... Jendea hurbiltzen edo. Bai, ez dakit askotan zein dan modu hori lortzeko, edo adibidez, ni markin jarrana, markinen kanpotarra baukuz bai, euskeri ez dakixen ape baukuz, zelan heldu, olako jentiana? Beitu, ni desente ibiltzen naiz gai honekin, eta adibidez, orain dela ez asko entzun duen neska bat Barakaldokoa, Helene izenekoa, eta bera jatorri asiatikokoa edo da, eta esatezun Radio Euskadin, nola beti bera ibili behar dan esplikatzen bera euskalduna dela, Barakaldokoa da, euskeraz ikasi du bizitza guztian, karrera euskeraz egin du, baina bere itxura fizikoagatik bizitza osoa pasa beharko du esplikatzen bera euskalduna dela. Eta jende danak tratatuko du lehenik eta behin ez baliz bezala. Gero, igual bai, baina lehenik eta behin ez baliz bezala. Aurre iritzia hori izango da. Umetatik, jaio danetik. Eta bera, Barakaldoko euskaldun bada. Eta esaten du, nola dano flipatzen dugun Jakob Elordirekin, ez da? Claro. Ez dakin euskeraz, ez da nahi inoiz egon hemen, bere arbasoen lurrean, eta rebindikatzen dulako bere euskalduntasun jatorri hori, dano txalotu, dano flipatu, danok hola egin. Bai. Polita iruditzen zaitela Jakob Elordirena, ni simpatia diot. Gonbidatuta dagoena, Jakob Elordiri, nik ere badokat beretza gonbidapen bat, bere proiektu baterako. Numeru daukezu berana? Bere numeru Ez, daukezu? ez. Vale, lortzen mozu? Ez. Ziur badaukala, baina esklusiba berak nahi Eta du. bueno, eta neska hornek esatezun, Jakob Elordi da euskaldunaren prototipo fisikoa, Bai. eta ni hemen Ja. naizela euskalduna umetatik, eta Baina.
Edo euskaldun ume bat beltza ikusten dugunean, Ja. eta nungua zea, eta beti nungua zea, eta azpeitikoa. Ez, baina nungua. Kantza hutsen Hori fuertea da. Azpeitikoa, Hori bide batez ere baina zure gurasua. arrazista da hori ere, bai, Oso. Osea, Hor zera igea Euskal Herri laurdena edo gehiago ja eskluitzen ari gera. Hoiegia ez ditugu gu konsideratzen. Gu hortatik kanpo daude. Orduan, zer esaten dugu Euskal Herria esaten dugunean? Badakigu ondo zeigan esaten? O bakoitza bere Euskal Herritxoa bakarrik dauka buruan. ja. Ze hor Euskal Herria erdia, zu buruan daukasunetik kanpo bizi da, Ezagutzen duzu Euskal Herri hori? Ezagutzen agertzen da, telebistan Euskal Herri hori? Agertzen da gure kantuetan? Agertzen da ipuinetan? Gure Euskal duntasun ideal horretan kabitzen da Euskal Herri hori? Orduan, niretzat oso importantea da jende horri bidea ematea eta kanalak eta heldulekuak pertenentzia sentimentuak garatu dezaten. Eta inkorporatu daitezen gu hortara. Eta inkorporatu igual ezagukiena. Denon artean gu bat egin dezagun. Niretzat ideala euskararen zentralidadetik. Bai. Eta gure identitate tronkal hortatik. Baina horri gehituz beraiek ekartzen dutena. Jon, eta galdera bat, zu noiz konturatu zinen zuretzako importantea izan zitekela zure sustraietaz informazioa jakitea edo enteratzea apur bat zu nundik zatozen, ze momentutan esan zenuen, hau interesatzen zait? Hasierako bertso hortan, final horren bueltan, hain izan liburu batzuk irakurtzen prestatzen, eta bazan Bertolt Brecht izeneko autore alemaniarraren liburu bat. Eta Bertolt Brecht pasasun bere bizitzaren zati handi bat bere lurretik kanpo, nazien gandik iesi, bera komunista zan. Eta hainbeste demora pasasun Alemaniatik kanpo, asko pentsatu zula exilioari buruz. Zure lurretik, zure herritik kanpo bizitzari buruz. Asko idatzizun horri buruz. Eta bere testo bat topatu nun niretzat izan zena palanka bat, iraultzeko nire ordura arteko konplejuak eta gatazkak. Eta testo hortan gutxi gora bera Bertolt Brechtek esatezun, Gasteizko pixuan gogoratzen ez nola hain nintzen irakurtzen liburu hau, eta nola hain topo testo horrekin. Hola, bere gogoaren kontra, bere lurra, bere herria, bere etxea, bere jolaslekuak, maite duen guztia, bere familia, lagunak, dena, bere gogoaren kontra utzi behar duen persona, ez da soilik emigrante bat. Desterratu bat ere bada. Hombre, claro. Claro. Ze mugitu behar izan zara. Zerbaitek obligatu du. Bai. Ez du libreki erabaki. Eguneko bai. Maite duen, eta nik orduan pentsatzen, ostra, klaro, eske, zeinek usten du maite duen Bere guztia. lurra. Inork ez du utzi nahi maite duen guztia. Keba. Noski. Zerbait da hor, eta orduan pentsatzen, ostras, nire familiak Claro. maite zuen guztia utzizun, ez nuen bai. pentsatu hori. Eta zer gaitik utziko zuen maite duen guztia? Ez nuen inoiz pentsatu. Hor, momentu hortan, konkretuki, Gasteizko pixu hartan, final hortatik 12 egun lehenago edo, hasi nintzen, pentsatzen lehenengo aldiz bizitzan, ze historia ote zegoen nire familiaren atzean. Hor jakin nun gure aitona kartzelean egon zala, 7 urte, republikanoa, gure abuelari lapurtu zizkiotela frankistek kendu, konfiskatu zizkietela lur guztia, golibondoak, dena, eta nola seinalatuta bizi ziren Extremadurako bere herrian, eta bildurrez, eta hor entzun zuten, hor goian, iparraldean, Baskongadetan, lan asko zegoela, eta jende asko ari zala juten horra. Altsasu erdia Extremadura da, adibidez. Bai, egun naiz, ni hor Lancinan, eta bai, hitzaldiak ematen, Bihar daukagu bazkaria. Bai, horre mantzidaten ohorezko bazkide izendatu ninduten. Aspaldi, ez? Aspaldi, bai. Aspaldi. De hecho, ni uste hor egon nintzen. Igual. Bertso bat kantatu genuen, Ai, ama. zen ni bertso eskolan Bai. nenbilen hor. Bertso eskolak Zuek batera kantauzen duen? ekitaldi hortan, ni ohorezko bazkide egin ninduten. Bertso bat bota genion, Jon, eske kreo, Neri, Zakit izango zen. zuri edo nori dirigitua zen bertso hori, baina... Ekitaldi hori. Ai, orain txakordatu naiz, Osea, ez nintzen Eskerrik asko akordatzen. bertsoagatik. Baizera, bueno. No, aizu? Ze ona. Eta orduan enteratu nintzen nire familian historiaz. Momentu konkreto bat izan zen poema bat. Askotan
uste dugu, askotan kultura planteatzen da simplemente ondo pasatzeko zerbait edo aixialdiko zerbait, baina izan daiteke determinantea norberaren bizitzan kultura, kasu honetan poema bat. Eta adibidez jo niri okurritzen zait, osea, esaldi txikitxo bat. Jo, eske 50.000 galdera gatzako bai. zenez. Sustraiak maitatu bai, baina ze gertatzen da arro ez zaudenean, zure sustraietaz? Hori zan nire kasua. Karo. Baina arro zaude orain, esan nahi dut, lanketa baten bitartez, lortu zenuen arreo egotea, baina badago bere sustraietaz arro ez dagoenik. Karo, baina nik adibidez zure kasu nulertzotena da, kontosune gaitxik, zu euskaldun bakarrik sentitzeza, ez? Beste zer sentitzen. Ni hemen jaio naiz, eta euskar ikastolara jo naiz hasieratik, eta baina ikasi den maitatzen Extremadurako kultura hori, nire familia daukana, izateko era hori, oso desberdina da. Ni estremeña sentitzen naiz ere bai, adibidez. Oso desberdina dira. Ez espainola sentitzen, baina estremeña bai. Baina, klaro, bai, zure arbasoak, hola esan dezagun, zu hoien erentzia dakazu, identitarioa. Hor, oso desberdina dira Gabon, Gaba, estremeño jatorriko famili batean, edo euskal jatorriko famili batean. Oso desberdina dira. Eta hor bar dena, jatekoa, hitz egiteko modua. Kantatzen dena, nola tratatzen dian elkarren artean personak. Dana desberdina da. Eta horrek egite zaitu, zu ere, ez da? Eta ordun hori ez bazaizu gustatzen problema badakazu. Ze gertatzen da, adin batean da, nerabea zeranian ere bai nik uste dut inorkeztula diferente izan nahi. Eta gutxiago gustatzen ezan aldekoa izan nahi. Eta gero, identitate asko edo jatorri asko estigmatizatuta daude. Fama txarra, prejuizio asko dago, klitxe asko dago, estereotipo asko dago, eta horiek instalauta daude gizartean. Maider izeneko neskato beltzaran batek badaki gehiago sufritu ardula Euskal Herrian, Maider izeneko neskato txuri bate baino. Dudaipe barik. Beti gertatuko zaio. Gogorra daola esatea, baina gertatu ingo zaio. Noski baiet. Eta segun ze ordutan, segun ze kaletan nagon, 14 urtetik aurrea, polizia gelditzen hasiko zaio. Jatorri magrebia duen euskaldun bat, euskal herritar bati, edo beltzarana, o nahi. Eta hori hola da. Eta gu hortatik Euskal Herria esaten dugunean, o Euskaldun esaten dugunean, hortik kanpo egongo da hasiera batean ia beti. Gure hitz egiteko moduagatik, bera tratatzeko moduagatik, ezta? Zinstalauta dauzkagu, prejuizio horiek, estigma horiek, klitxe pilo bat, orduan pedagogia izugarria egin behar da, masiboki, hezkuntzan, komunikabidetan hitz egiteko ardura daukagun personak, horren konstiente izan bargera, hitz egiten dugunean, eta gauza hau tratatzen ditugunean, aigeala ereiten zerbait, edo ona, edo txarra. Eta intentzio txarri gabe, askotan. Baina negatiboa da, iten daizeana. Horren hor kriston lanketa inbar dugu. Eta Euskal Herriaren etorkizunaren hori niretzat da erronka nagusia. Gu existitzen jarraitzeko. Hori da erronka nagusia. 21. mendeko Euskal identitate berria. Bueno. Lanean jarraituko dugu. Eta esaldi perfektu, berez, atalai amair imoteko ze jon, niri gatu bat ez 50.000 galdera itzi be, bai? Bai, baina entzularen galdera falta zaigu, Hori, beste galdera bat faltatu, bueltan. Entzulearen galdera. Bueno, daukagu entzularen galdera. Jon, bidali digu Aiora Mujikak eta ikusi egingo dugu. Kaixo, Aiora naiz, entzule fin bat eta galdera badaukat. Aukera izango bazenute hizkuntza bat jakiteko ikasi gabe, hau da, gaur gauen oheratzezeate eta bihar goizen esnatutakon hizkuntza hori dakizue, magiaz, ze hizkuntza izango litzateke eta zergatik. Eta arau bezala jarriko dut ez dula balio inglesa esateak, ze bestela erresegia iruditzen zait. Hoxe. Eskerrik asko, Aiora. Eskerrik asko, bialtzaren musitxu bat. Aiora. Balea. Aiora. Galdera, Aiora.
Zer izango zeunke, Jon? Ba, behitu nik esango nuke inglesa. Baina ez du balio. Ez du balio. Baina ez du balio. Frantsesa defenditzen naiz. Bai, Ikastolan frantsesa ikasi genuen guk. Otra. Bai. El francés. Ja. Frantsesa ere asko interesatzen zait. Eta, Bai? ba, gure herrian dagoen beste hizkuntza badalako ere bai. Ja. Eta, bueno, baina hor defenditzen naiz. Orduan ba, zein ikasiko nuke. Nik japonesa esango nuke. Nik igual txinua edo. Txinua ensaio batzuk eta irakurtzen ditut, hola, Bai. filosofia txinuak eta gauzak. Noski gazteleraz. Esan barriz duen. Txinos baleude bakarrik jarriko nituen dekoratzeko pareta. Claro. Horri alde batzuk. Polita izango da hori. Baina polita da ez hori. txinua, behitu holako kultura inmenso bat, Ja, ezta? holako Eta bat oso, milenarioa, ba, hortara akzesua emango lidaken hizkuntza bat ikasiko nuke. Bai, neuko bai, japonesa horrek oso Rosaliak ez bai. du kantatzen txino mandarin. Ah, bai. Txinoa Disko da. hontan, berak aipatu du. Ah, bai. Uste nuen Baina, bueno, japonesa zela. Bueno, txinu o japonesa ordu nire Txinua bai, ezta? txinua, esango nuke txinua, Ikesiko baina- nuke neupe gustora. Bai. Edo jo que sé, edo hizkuntza arraroetako hau, tipo, hola egiten dutela, Osea, ez direla hitzak. De repente, komunikatzen dira, hola, bai. Osea, badaude, ere. porque hori hizkuntza da. bueno, Ja. Silbidoena, karo, Ba, bai. txistuena. bai, edo mutuen hizkuntza ere nik uste ojo hori be. denok ikasi beharko genukela Ikesi biko. minimo bat, ez da? Bai, erixe da, Denok bia. ikasiko bagenu. Arrazoi. Beitu Rosalenek hor zelan egiten duen adibidez, Bai. ez da? Bai, Eta, bai, nik uste hori bai. eskoletan ikasi beharko genula. Bai. Eta ni esaten, eta zein Hori ere, bai, hizkuntza, hori bai, ere, claro, bai. baietz. Katalana bai gustora ikesiko neuke, beti nahi zot. Baina, bueno, katalana ez da ingatxa. Katalana ere bai, egia bai. Ikesiko neuke. Bai. Bai. Bueno, Bueno, ba, listo, amaitu dugu atala. bai, amaitxu guatala, jo. Oparia falta da. Oparia, oparia. Hau ba. Epe, Eskerrik asko. ala. Jon Maiak euki deixen beran liburu Así es la puta vida, eta benetan zaize kontasi, Hori alkarran. irakurri bitartean, bueno, badakizu. Horri trago eman da, listo. Orduan ez dut estrenatuko. Baita, aukera bada. Aukera, Bai. Bueno, Jon, zelan egoza, gustora goza. Bai, gustora hon naiz, bai. Bai. Bai, oso. Bai, gainea, ba, ni bezalako jendiantzat, ba, berritzeko ona dira. Olako onaldiak. Baina barriztut eza, Jon? Bai, nahiko Oso saiatzen barriztut naiz esan. egoten, bai, ondan edo, ez da, o sintonia pizkat bizi naizen garaiak. Ja, ondan esatea ez da oso berria, Ez, onda, eta moderno hitza ere zarra dan bezala. Bai, markatu, esan behar Egia da. Orain da... La vibra, La vibra. La vibra. Bai. Bai, Baina ez era bili. orain ere hypean nahola. Hypean? Bueno, gauzako dakizu, Baki. Izango da Jordi Baile liburuari esker, seguro. Igual irakurrita dekat eta ez dut aitortu nahi. Aizu, normala iruditzen zait hori ere bai, Bueno, gu haitzi super gustora gabe, bai. Bai. Motxkatuako baina. Motx? Osa dinot, jo, berez Galerak, gaixek. ja, bai, bueno. Ego gaur mikrofono atzin ondino geixa berbetan, baina bueno, dana dala. Jo, super gustora, bigarren pertsoni eire eta gero zu. Urrengoan hori izango da, ez dakigu ba. Ez dakit, A ver. bai, beste familia A xako ver. bat lengozu edo. Bueno, bada jendia bai, familian. Interesantea. Eta listo, listo. zuei eskerrik asko, iruzkinak jarri, like eman eta gauza hoiek, eta zuen lagunei gomendatu podcast hau ere bai, eta bestela bai Jordi Waldera, eta punto. Eta listo, eta jarraitzu benetan zabiz, gogoratu, jarraitzi zare sozialdanetan, jarraitzu Jon Maia be. Baitare, Instagrama daukazu? Bai. Bai. Bai, ni jarraitzi Bai. zaitut. Bai. Ala, agur Aio. guapos. Agur. Sí.